Nafarroak enpresa trukea areagotu nahi du Txinarekin. Nafarroa punta-puntako alerta sistema bat ari da abian jartzen estatu mailan herritarrak uholdetatik babesteko eta kalteak murrizteko. Lurralde koexioak Elizondoko zubi berria eraikitzeko zimendu lanei ekin die Baztanberri auzoko trafikoa arinduko duena. Alfaro lehendakari ordea Zangozan izan da alokairu sozialeko 20 etxebizitzaren sustapen berria ezagutzeko. Lurralde koexioak esku hartzeko 220 ibilgailu eta 384 pertsona ditu Nafarroko errepiden 3.920 kilometroetan funtzionaltasuna eta segurtasuna zaintzeko neguko bide zaintza planaren barruan. Turismoko departamentuak El Camino del Buen Vivir aurkezten du Doneiako bideak Nafarroan izandako esperientziak ezagutzeko minisaila. Nafarroko lehendakaria foru gobernuak Txinan duen ordezkaritzaren agenda ofizialari ekin dio. Bidaiaren lehen bi egunetan hainbat erakunde eta enpresa topaketa egin ditu Nafarroko eta Txinako enpresen arteko enpresa trukea areagotzeko. Erakundeen arloan Txibite lehendakariak buru duen ordezkaritzak eta Mikel Irujoa, transizio energetiko eta digital enpresarialeko kontseilariak hasi dute asteleheneko jardunaldia Pekinen. Bertan, erakundearekin egindako lan saioarekin Li Xingai presidente ordea izan da buru. Bilera horretan, Txibitek adierazi du Nafarroa-Txina harreman instituzionalaren 20. urteurrenean elkar ezagutza indartzeko eta enpresen arteko lankidetza modu berriedarantz aurrera egiteko unea iritsi dela. Horren ildotik, Txibitek azaldu duenez, Nafarroak eta Txinak antzeko etorkizuna dute euren oparotasuna enpresen garapenarekin oso lotuta dagoela ulertu baitute. Lan bilera horren ondotik presidenteak bilera instituzionala izan du Maui Txinako alderdi komunistaren batzorde zentraleko nazioarteko loturako ministro ordearekin, etaren aurrean Espainiako eta Txinako tokiko agintarien arteko harreman instituzional egonkorra izateko beharra defendatu du. Nafarroko gobernuko ingurumen zuzendaritza nagusiak alerta sistema aintzindari bat aurkeztu du. Uholdeak aurreikusteko eta larrialdiko jarduerak erraisteko, hiriguneak eta herritarrak babesteko, aldez aurretik jakinda nola jokatuko duten gainezkatzeek edo euriteek. Alerta goiztiarreko sistemak SAT tresna informatiko badu eta tresna horrek automatikoki jasotzen ditu kontrol bisore bakar batean Nafarroko geografia osoko ibai ibilguetan banatuta dauden 170 euri neurgailu eta 81 neurketa estazioetako datuak. Modu horretan, uholde arriskuen aurrean informazio zehatza lortzeko aukera ematen du denbora errealean, eta uholdetan aurreikusitako portaera eta bilakaerari hainbat ordu aurretik aurre hartu daitekela biztanleria prebenitzeko edo kalteak murrizteko. Sistema gainera barne alerta automatikoak sortzen ditu babes zibilaren jarraipeneko operatiboko langileentzat. Arazoak sor ditzaketen atalesek jakin batzuk gainditzen baitira. Emari gehiegi eramatxeagatik edo uholde prezipitazioengatik. Danaren kasuan bezala eta zuzenean larrialdien kudeaketutako aditu arduradunei jakinarazten die gailu mugikorretara mezu bat bidaliz. Tresna intzindari da estatuan babes zibileko langilei laguntzeko eta herritarrei aurretik emateko muturreko euri jasa edo uholden berri, eta bertze autonomia erkidego batzuentzat erreferentzia izan daiteke. Gainera, SATen aurkezpen jardunaldian izan dira baitere Euskadiko eta Aragoiko erkidego mugakidetako talde teknikoak. Lurralde koexerako departamentuak herrilan eta azpiegiturez zuzendaritza nagusiaren bitartez Elizondoko zubi berria eraikitzeko zimendu lanei ekin die. Egitura horrek 62 metroko luzera eta 10 metro baino gehiagoko zabalera du, eta Irurita Elizondoko saihesbidea eta NA 8.307 errepidea lotuko ditu. Horri esker, gaur egun Baztanberri auzoa zeharkatzen duen trafiko arinduko da, udalerriko barne zirkulazioa eta Baztandaren bizi kalitatea hobetuz.
Zimenduak jartzeko lanen artean, zubiaren zimenduetarako piloteak zulatzen eta hormigoiztatzen hasi dira. Egitura horrek 25 metroko luzerako 3 zutabeko estribu badu. Eta hoiek harrian ainguratuta joango dira, gutxienez 7 kakotx 2 metroko sakoneran. Biaduktuaren erdiko pilaren zimenduak 4 pilote izango ditu eta hoiek ere aurreko parametro berberetan ainguratuko dira eta bakoitzak 15 metroko luzera izango du. Elizondoko zubiaren zimendua jartzeko lanak funtsezkoak dira haraneko bizilagunentzat oinarrizkoa den egitura hori eraikitzeko. Irurita Elizondoko saihesbidearen eta N8307 errepidearen arteko lotune berrian 230 metroko luzerako zati berri bat egingo da. Eta 2 noranzko izango ditu. Horrela, N8307 errepiderako sarbidea sortuko da Santiago kalean. Bertara proiektuan jasotzen den biribilgune berritik sartu ahal izango da. Nafarroko Gobernuko 3. lehendakari ordea eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilaria Begoña Alfaro, Javier Buron Nasubinsako zuzendari kudeatzailearekin batera Zangozan izan dira. Aldezarrean egiten ari diren 20 etxebizitzaren sustapena ezagutzen. Hain zuzen ere, babes ofizialeko etxebizitzak dira, alokairu erregimenean emango direnak eta jarduera Etxeon Navarra foru programaren barruan sartzen da. Nafarroko Gobernuak etxebizitza duin, eraginkor eta iraunkor bat lortzeko duen konpromiso indartuz. Etxebizitza hoiek alokairu sozialekoak izango dira. Lurralde koheksiorako kontseilaria Oskar Txibite eta Herrizain, Funtzio Publiko eta Justiziako kontseilaria Amparo Lópezek Ledeako errepiden konserbazio zentroa bizitatu dute eta bertan 2025-2026 neguko bide zaintza plana aurkeztu dute. Plan hori azaroaren 1 dago martxan eta 2026ko apirilaren 30 arte iraungo du. 2025-2026 neguko bide zaintza planaren operatiboa 220 esku hartze ibilgailuz eta 384 personaz osatuta dago, herri lanen eta azpiegituren zuzendari nagusiaren langile propioak eta konserbazio integralerako enpresekiko langileak barne. Baita A12, A21 eta AP15 autobide eta autobideen lizentziadunak ere. Agente hoiei gehitu behar zaizkie foruzaingoa, Guardia Zibilak eta udaltzaingoek zuzenean kudeatutako taldeak. Lurralde koheksioko departamentoak sortutako errepiden konserbazio kontrolatzeko zentrotik eta SOS Navarratik koordinatuta. Aldi berean, Barne Funtzio Publiko eta Justizia Departamentoak Nafarroko trafikoaren bitartez neguak ez zaitzala errepidean ustegabean harrapatu kanpaina abiarazi du. Kanpaina horren bidez, herritarrei eskatu dien negua iritsi baino lehen beren ibilgailuak berrikusteko, pneumatikoei, belaztei norabideari, argiei, bateriari, bujiei eta izoz kontrako likidori arreta jarriz. Bertzea bertze. Kanpaina hori abendura arte luzatuko da. Nafarroko turismoak El Camino del Buen Vivir estrenatu berri du, Doneiakue bideak foru komunitatean eskaintzen dituen ibilbidetan oinarritutako dokusaila. Zehazki, ekoizpenak Nafarroko bizi kalitatea azpimarratzen du. 2008tik Espainiako erkidegoen artean arlortako lehen postuan mantentzen baita. Estadistikako Institutu Nazionalaren bizi kalitatearen indize multidimensionalaren arabera. 2 emakumeren begiradaren bidez, Silvia eta Irene telesailak Nafarroko bideko ibilbiden sekretuetako bat ezagutzera gonbidatzen gaitu. Road movie azpigeneroan filmatua 3 kapituluk osatzen dute, 12 eta 16 minutu bitartekoak. Eta 2 protagonisten, izebaren eta ilobaren arteko harreman bereixian murgiltzen dituzte ikusleak. Beren begirada, bizipen eta ilusioen bidez, Doneiakue bidea bizitzeko beste modu bat proposatzen dute. Nafarroko baliabide turistiko garrantzitsuenetako bat. Hansel y Gretel agentziak garatutako ikus-entzunezko proiektu honen helburua erromesena ez den beste bide bat proposatzea da.
turista izateari uko egiten dion eta leku bakoitzean bere etxea bilatzen duen bisitariaren bidea. Esperientzia bidai honek Nafarroa alaitasunetik nola gozatu erakusten du, paisaiak, tradizioak eta jendea errespetatuz. Halaber, dokuserie honek Nafarroaren posizionamendu indartu nahi du, masifikatu gabeko helmuga gisa eta turismo arduratsu, jasangarri eta irisgarri baten aldeko apustu egiten du, ingurumenaren, gizartearen eta ekonomiaren ikuspegitik.